Eta orduan bai, hortik hande aldarrikapena ez, ematean joden garrantzitsu emakumeek espazio publikoiek hartzea, zarata aitea, gure presentzia nabaritzea, eta aldarrikatzea bizitzako esparru guztitan gure nahi dugula izan espazio bat, eta gizonekiko parekidetasunean bizi noski. Desarrollo guzti hauek gorpuztea eta lur hartzea, eta gure lurraldean, eta gure herrian, eta gure kaletan ikustea eta esperimentatzea, bai. Niretzat oso garrantzitsua da, olako egun handi bat antolatzea herrian bertan, ez? Herrian bertan, ekimena, manifestazioa, eta orain aipatuko ditugu manifestazioaren ondorengo beste ospakizunak, ez? Baina guzti hori, jolin, olako Oiartzun bezalako herri batean egin ahal izateko energia eta indarra eta beharra edukitzea, hortxe geratzen, hor dago.